Pirritx, porrotx eta marimototx. Amaren intxaurrak. Burumakur dabil, azken egunotan marimototx. Gaixo dago Loreto, bere ama. Ama, ez dut nahi nire ondotik joan zaitezen. Ni naiz joango zure ondotik, Maitea. Orduan, ez zara hilko? Nire gorputza bai. Nire gorputza itzaliko da, baina nik ez zaitut sekula utziko bakarrik. Handik egun gutxira, itxi dira Loretoren begiak. Pirritx, porrotx, listo, hilda. Bihotz sentitzen dut. Atxekabean lagun, marimotot. Zatoz ona. Zer egingo dut nik orain amarik gabe. Lasai, marimo. Orain, gu izango gara zure familia. Eta etxeko bat gehiago bihurtu da. Aiene, betaurrekoak galdu ditu. Luzeak eta zaiak izan dira aurrengo hilabeteak. Asko gogoratzen da amarekin. Tarteka, mahai bueltan jarri eta bizkotxo goxoa janez, Loretoren pasadizoak kontatzen dituzte. Elkarrekin egiten dute negar eta barre. Loreto. Pentsatu dut zer egin amaren errautzekin. Intxaurrondo bat landatu eta antxe zabalduko ditugu. Zer iruditzen? Marimo ze ondo. Loreto, intxaurrondo. Denbora eta ingurukoen maitasuna izan ditu doluan lagun. Hemen izango nauzu, benetan goxo zainduko zaitut, nigan lekutxo bat izango duzu. Eta berriz ere, putzuetan salto egiteko gogoa piztu zaio. Hirugarren udazkenarekin batera, intxaurrondoak bere lehendabiziko intxaurra eman du. Ai! Kontxoli de Montri! Bete duzu hitza, ama! Nirekin zaude! Tilintalan bihar jaia, eskolarik ez Joango gara! Joango gara. Amaren intxaurrak jatera! Oi! Bai goxoa, aurrerantzean, sabelean eramango zaitugu, Loreto. Eta bihotzean porrotx! Eta bihotzean